Irailetik hona eskatu ahal izan ditugu iritzi tekniko eta juridikoen arabera errefusa mutilora eramateko erabakiak ez ditu oinarrizko legezko baldintzak betetzen. CESPA enpresak lurpeko hondakindegian industriako zabor solido inerteak jasotzen ditu. Eta hala egin du zabortegiaz kargu egin zenetik. Orain datoz hiru puntu guk oso garrantzitsu jotzen ditugunak eta nolabait ere gure arrazoiak zertan oinarritzen ditugun. Eta batetik, mutiloako arau urbanistikoetan kalifikazio horixe auka eman da zabortegiak. Industriako zabor solido inerteak jasotzen dituen zabortegiarena alegia. Jarduera lizentzia bera ere, industriako zabor solido inertetarako eman zitzaion. Eta gutxi balitz, udal honek CESPArekin 1997tik sinatu duen hitzarmenak ere, enpresaren jarduera industriako zabor solido inerteak jasotzera mugatzen du. Hitzarmen hori orain dela 2 urte berritu genuen, eta bai udala eta bai CESPA bertan jasota dauden baldintzak betetzera behartzen ditu. Hori dena adierazi dugu bai GHKari eta bai Foru Aldundiari. Eskura eman dizkiegu bai hitzarmena, bai mutiloako arau subsidiarioetako fitxa urbanistikoa eta jarduera lizentzia berari bai. Eta prest agertu gara beharrezko balitz bildu eta gaia aztertzeko. Eta horrela adierazi dugu bai Jose Ignacio Asensio ingurumen diputatuari eta baita Markel Olano diputatu nagusiari. Ez dugu, ez Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik, ez da GHKaren aldetik ere, inolako erantzunik jaso, lehen bilerak egin genituenetik. Behin eta berriz egin ditugu saiakerak, telefono deiak izan dira bereiekin elkartzeko, baina gaur-gaurkoz ez dugu ez erantzunik, ez da balorazio juridikorik ere jaso. Berriz ere, lehen aipatu dut egiteko moduak, eta iruditzen dugu berriz ere azpimarratzeko dela, egiteko moduetan eta formetan zuzenak ez direla, zuzen ez direla jokatzen ari. Gai potoloa daukagu aurrean, eta lehen aipatu dugu txikia gara, herri bezala, baina gutxienik nahiko genuke gure ahotsa entzutea, eta ez gutxiestea. Udal gisa, badagokigu gure herrian dagoen edo egiten den guztia zaintzea, eta legezko baldintzak betetzen direla bermatzea. Ildo horretan, beharrezko neurriak aztertu eta hartuko ditugu aurrerantzean ere. Horregatik, bukatzeko, erabaki honen gaineko ardura duten erakundei dei egiten diegu, beste behin ere errefusa mutilora eramateko erabakia bertan behera utz dezaten.